Aupa kamaradak, zemuz gabitz, goguen dauketzuen jala pare bat urte izan Euskaldia? Bai! Googleen 2018 zen izan zala ipintzen dau. Lehenengo edizioa. Hori da. Euskaltzalien topagunea bultzatuta, Euskal Herri guztien zier 11 egunez ariketa sozial hau eruen zan aurrera. Eta fetxape etzazen hausaz aukeratuta. Euskaren hasiarteko egunien bukatu zen. Karo, horreatik izango zan 11-koa. Ekili. Ta? Zer gehiago gogoratzen duzu Euskaldi hartaz? Batzuk aho bizi ziela eta beste batzuk barrez belarri prest. Eta sudur prest? Ez, batzuk zien aho bizi beti euskeraz itxen hauielako, eta beste batzuk belarri prest entzutera mugatzen zielako. Orduen zer? Jo, que quiero decir, nik euskeraz bai baina pixkat, pues, konfiantzazko lekuetan eta... Entonces, nik izan naiteke belarri presta hau bizi batera? Bai, birrolen arteko joku horrek konfusio asko erain jau. Ia danon artien gaixa argitzu genken. Une oro, eingo dau hizkuntza bat edo bestia elegiruteko autua. Egoerak berak bultzatuko dau hortara. Naiz eta hitz egin, ez beste islariei euskeraz jarduteko esango die. Orduan nik... Ergatibo hori... Ni barkatu, ni belarri prest izan behar naiz oraingoz. Beti euskeraz eingo dau lehengo berbia. Eta oporretan harrapetan basau? Bueno, hori garbigo egun horitan bertan ikusiko da ez? Ibiliz esan nahi dut praktikan. Bai, izen be hori da ariketa sozial honen muina. Hizkuntza oitxurak edo praktikak aldatzia. Ta, ondo fan zan? Zer baina? Ariketi hoi? Bai gisa esan bai. Ikusi zan ariketiak irauta hauen egunetan eta baitxe urrengoko astietan be, erabileriak asko itxe hauela gora. Eta naiz da bilabeterako erabileria bera bajatu, hasierako puntua baino gora geraketa zan. Así que badakitzu, Egur emon bier! Bale. Hori 2018ko gauzie da, baina oin 2008 gauz. Eta horrekin zer? Oinguakin zer?